Eraginez piztu izena du Debagoiena 2030 ekimenak Debagoieneko trantsizio energetikoa sustatzeko proposatu duen eskuhartzeak. Eskuhartze hori eremu hiritarreko energia eredua eraldatzeko helburua duten 8 proiektuk osatzen dute. Horietako bat da Debagoiena eraberritzen deiturikoa. Suradesak sustatua eta HN Alibin Labek gidatua, proiektuak Debagoieneko etxebizitzen eraberritzea sustatuko du, efizientzia energetikoaren ikuspegitik. Helburua beti ere, etxebizitza eta eraikinen kontsumoa murriztea. Proiektu horren nondik norakoak zehazteko parte hartze prozesu bat zabaldu da. Herritarrak, sektoreko enpresak eta eragileak eta Suradesa ari dira parte hartzen bertan. 3 esparru edo finkatu ditu, bat izanek era baserriena, adibidez Baiaran mailan 1800 bat baserri dauzkagu, eta orduan, hor erronka bat dago, eta daukogun diru laguntzetara eta sistematara askotan ez egokitzen, hor egiten den gauzak. Beste alde batetik daukogu betiko aldezarreko erronka, uste nahi diela, etxebizitza tipoak, irisgarritasuna ez dela bermatzen, eta lako gauzak. Eta hirugarren aldetik daukogu auzo degradatuak edo auzo mailako ekintzen. Dagoeneko 2 saio egin dituzte eta bertan parte hartu dute Arrasateko eta Bergarako udaletako ordezkariek, Suradesak, Osintxuko bizilagunek, Zetabi enpresak, Laboral Kutxak, Antzolako naturbaliabideen erabilera taldeak eta abar. Balio nagusina izan da nik uste mahai batean elkartu ditugula agente ezberdinak, kontrastatzeko batzuek ikuste dituzten oztopoak eta erantzunak, Eta orduan mahai batean biltzen badugu udal teknikaria, proiektistak edo arkitekto teknikariak, enpresak eta bizilagunak berak, ikusi dezakegu bakoitzan ikuspegitik ze oztopo dagoen, eta hor bideratzen hasi perspektiba guztiak elkartuz. Lehenengo jardunalditik zenbait ekimen sortu dira, adibidez, birgaitze proiektuen bidez eskualdean etxebizitza kolaboratiboak edo cohousingak ezartzeko ekimenak jarri dira abian. Etxebizitzen birgaitzea trantsizio energetikoan garrantzia handia hartzen dabilen gai bat da. Etxebizitzen konfort baldintzak eta energiaren faktura hobetzeaz gain, kontsumoan eta CO2 isurketetan murrizketa nabarmena delako. Ez da bakarrik klima aldetik neurri batzuk hartzea oso garrantzitsua dela, da bebai gure etxiari jartzen motzau bia moduko berokisa, kanpuan hotza daunean, halko duguna da, ez dugu guzetan, ez daukoan beste gas dependent, ez da gara izango hain gas dependientiak, ez? Prozesua uztailean zehar amaituko da eta egoera aztertu ondoren, aurten edo datorren urtean gauzatu daiteken ekintza plan bat osatuko da.